Biblia profezien inguruan entzun edo irakurri alduzu, gaurko albisteekin konparatzen baditugu, emaitza da apokalipsia oso gertu dago. Meteoritoak lurrera erortzen, edo agian beste gauza batzuk, mundu kontrola eta gehiago kalamitateak, planeta eta bere biztanleak bizitzera behartuko dituzte historian zeharko garairik okerrenean Mateo 24:21-ren arabera. Izan ere, handik aurrera handia izango da tribulazioa. Munduaren hasieratik orain arte izan denik ez dena, eta ez da izango. Baina hori gertatu baino lehen, Jesukristo bera hodeietan agertuko da, bere Eliza irabazteko, Elizaren harrapatze gisa ezagutzen den gertaeran. Eta jainkoaren aurrean fedea Kristo bidez justifikatuta izan den pertsona bakoitza, mundu osoan, unibertsoko zigorraren denbora horretatik salbatuko da. Zu bideo hau ikusten ari zaren bitartean, bilatu premiazko La Salvazioa hurbiltzen ari den tribulazio garaiko izugarrirako, eta baita infernu eternorako ere, Noearen garaian bezala, salvazio bakarraren atea. Jesus eta bere gurutzean egindako sakrifizioa, itxi aurretik.